Kaixo, ongi etorria, iritsi gera gaiaren azkenera. Eta orain, beti bezala, egingo dugu errepaso bat. Kasu honetan, 5 ariketa egingo ditugu, eta ez 10. Zergatik, gai hau hurrengo gaiarekin oso lotuta dagoelako. Hurrengo gaia da sistema metrikoa martara. Eta nire beste 5 ariketa egingo ditugu. Orduan, hango 5 eta hemengo 5arekin, prest gaude hurrengo azterketarako. Orduan, nola egingo dugu? Neko azkar, ze ariketa hauek lehendik ikasi dituzute, errepasatuak daude, eta aurten ikasi diren gauza berriak gutxi direlako. Orduan hasiko gara lehenengoarekin. Eta jartzen du ordenatzea. Eta irakurri badezute, da txikitik handira. Orduan ikusi badugu txikiena zeina. Dudarik gabe, 6,4 handiena da. Eta beste dira 6,3, 6,3, 6,3, 6,3. Eta denek jarriko diegu beste guztiei 3 amartar. Orduan, zergatik 3? Hone ditulako 3. Honei fantazare bat, jarriko diegu bat, 3, eta honi 2 jarriko izkit. Orduan, berehala hasiko gara, txikitik handira. Zer da denetan txikiena? Dudai gabe 6,3, ezta? 6,3, hurrengoa. 315 ez, baizik 310. Orduan, 6,31. Hurrengoa, hau dugu, 6,315, 6,319, eta denetan handiena, 6,4, hori bukaerak utzi dugu. Hori da neneko ariketa. Bigarrenean, esaten dugu, tartekatzeko hemen zenbaki amartar batzuk. 3 utxule daude. Gu hasten ari magia esaten, 45,36, 37, falta egiten zaigu. Orduan, sistema bat, neko horreza izaten da, amartar bat gehiago jartzea bakoitzari. Horra nik jartzen bari dut honi, 350, eta hemen, 380, hemen begiratzen bat amartar daude, pila bat daude. Horroan, egin dezakeguna da, adibidez, aukera bat, 45,351. Beste bat, 45,352, eta beste bat adibidez, 45, eta hemen tartean, eurenekin. 36, 37, da nahi duguna. Hoi da aukera bat, baina milaka aukera daude. Nahi duzuten bezala aukeratu. Eta hemen, bigarren ariketontan beste bizati daude, eta esaten dugute A eta B zenbat diren. Horren, kalkulatzeko jakin bat dugu, baratxo bakoitza zer da. Eta zemanak edi joan. Hemen dago 5,45, hemen 5,5, 5,45, 5,6. Egingo dugu denei jarri amartar kopuru berdina. Hemen, komata gero, 2 daude. Hemen bat, jarriko dugu beste bat. Hemen, 2. Hemen bat, jarriko dugu beste bat. Horren, asko zerrexagoa da zuentzako nik uste dut ikusi, 5,45, 46, 47, 48, 48, 50, 50, hor dugu. 5,45, 42, 43, 44, 45, 47, orduan, puntu bakoitzan zer den, badakigu. Eta hemen, beste gertatzen da. Jakin badugu C eta D zeintzu diren. Hemen, 3 amartar daude, eta hemen 3 amartar. 4,562, 4,563. Eta tartean, tarteko zeintzu dira, amartar bat gehiago jarriko dugu, bestela zengo dugu egin. Hogei, eta 30. Horra dugu, 5.620, 5.620. Horran bai, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Horran ja oso resa da guretzako. 5.620, bat, 2. 23, 24, 25, 27. Horran hau da, 5.627. Ikusten duzu, ezta? Horran, eta azkena, jartzen digute. 10,3 baino, 800 txikiagoa. Ezabatu dut, orduan, jarriko dudana izango da. 10,3 eta 800 txikiagoa izateko, kenketa bat egin bako dut. Nun daude eunenak? Hau baldin badia, 10enak, eunenak hor daude. Hau da zenbakia. Kendu barko diot, 0,08. Orduan, kenketa egiteko, hemen jarriko dut 0 bat, 2, eta hemen 10. Orduan, zein da 800 txikiagoa? 10,22. Eta honekin bukatzen dugu ariketa hor. Goazen, 3. ariketa egitera.